Kaixo nei, gaurko bideo azkar bada, da, e, kontua da azken egunetan e, Twitchkon deituriko ekitaldi bat egon dela, zenean aurkeztu duten urte urren urterako edo, e, osa eta bueno, urren okurtzalako, ze berrikuntza izango ditun Twitchek. E, ikusten egon naiz eta hiru oso interesgarriak iruditzen izkit gure komunitatean komentatzeko, orduan orain pasatuko naiz beste pantalera eta ikusiko ditugu bideoak, E, gabe txigabe, eta honez gonaiz komentatzen. Le, lehenengo e, berrikuntza klipak dia. E, klipetan aldaketa ezberdinak daude. Alde batetik, e, egingo da klipak egitagarriagoak izatea, e, egingo da klipak, hemen da, e, Twitchen bertan jarri halko diala klipak vertikaletik, e, barkatu horizontaletik vertikalera, Eta tuitxetik bertatik ban, em, eh, elkar banatu alko diala adibidez youtubera, short moduan, youtube short moduan. Baina, e, eh, baita ere esan dute tiktokera ere iritsiko dala, oza tiktokera konpartitzeko aukera gongo dala, oraindik ez baino gongo da. hori eh, horrek hartzen duen bezala, mozteko gaitasuna, video editorera sarbidea, eta e, muy ere erabiltzeko e, aukera egongo dela. Hori da klipen lehengo zatia. Baina, klaro, beste gauza badago niretzako asko stotxoagoa dana, eta da oraindatorrena Discovery feed. Eta zer da discovery feed? Ba, Twitchi falta zaion gauza ondi bat. Dala, jendea aurkitzeko erreztasunak. Eta no le dute, pues hingo dute Twitchen TikTok bat sortuko dute klipekin. TikTok bat sortuko dute, baina e, kontua ez dutela nahi. Jendea akordua pasatzea e, Twitcheko klipak ikusten, baizik eta nahi dutela hau izatea e, modu bat, jendea sartzeko zuzeneko da nahi dute, jende gehiago zuzenekotan. Eta orduan, aurra biliko dute aplikazioan bertan, errezteko, ezagutzea beste sortzaileak eta orduan, E, jarraitzea eta hien zuzenekoak ikustea. Osa, painoen, elburua beti da e, zuzenekoak. Osa, elburua zuzenekotan enfokatzea eta eta erreztea jendeari zuzenekoietara iristea. Ez TikToken bezala e, klipak eta klipak eta klipak. ez dute formatu motza, ez dute baliatuko dute formatu motza, baina ez dute privilegiatuko, ez ez errez, zuzenekoak dia fokoa. Twitchen elburua zuzenekoak. Bale, hori ale berria nola izateko. Ah, eta gero hau, e, dala e, egongo diala ulertu duten agatik, egongo diak klip batzuk, zentzok markatu itzak ezun, uste ez zuk definitzen dezula TikTokean ze klip jongo dian, Eta gero, aparte hori, egongo dela, e, egongo diala klip batzuk zure perfilian uste usia itezkenak. Hori da Bigarrena. Bale, baitu guia klipak. Orduan, zein da urrengo pausua? Pues urrengo pausua da, ezagutzera ematea, edo ezagut, hobeto esan da, ezagutzen zaitu den jendeari, esatea, ei, e, zuzeneko anua, eta hori nola egiten da normalean, Instagramen bidez, jende askok, e, Instagramen du, jartzen du histori bat, esaten du, E, zuzenean noa, hemen dik ez denborara. E, animatu etortzera, ez dek atal. zer egingo du Twitchek? Pues, a ber. a ber ikusten da. Twitcheko historiak. <laughs> Twitcheko historiak. Asi que bai, e, historiak egon goia. Eta orduan, zuzenean, e, Twitchen bertan, jarri zakezu histori bat, esaten jendeari, ei, zuzenera, zuzenera noa. Eta orduan, e, jarraitzen zaitun jendeari iritsiko zaio eta asko zer esago ingo da. esaten duten, argumentu bat eman dutena da, e, jendeak e, erabili behar ditu perfil pila bat, e, plataforma pila bat, esateko zuzenean nago. E, orain Twitchetik bertatik egin da. Horrek dauka arazo bat baitare, klaro. Horrek asko e, laguntuko dio plataformaan bertan jarritzaileak ditun jendeari, baina, plataformatik kanpotik, oza, sea, plataforma kanpotik jendeak ari behar duen jendearen entzako, e, lia ba da porque e, ba, publikoari ez aio iritsiko ordoan, berdin berdin egin Instagrameko eta guzti hori. Baino, nebalin ne zu plataformaan bertan da un jendea iritsi, oso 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 bide interesgarria da egia zen. usteko, horrek nola evoluzionatzen duen eta ze gertatzen den horrekin. Eta irugarna. Agian ezagutuko ez zuen hau. E, lehen, e, bueno, ni bideo bat YouTubeen kanalean. West Star de e, aurkezten, West Star aukera aurkezten dela. E, Horre galdituko. Eh? West Star da tresna bat erabiltzen dana elkarrezketak egiteko bat eh, ba, diskorde edo erabili beharrean, eta bar, nik erabiltzen dut beste sistema bat oso oso zantzekoan, eta bueno, koest ez dara litzateke nik, erabiltzen duten den sistema hori, baina Twitchen bertan integratuta. E, eh, Star erabili du jendeak podcastak egiteko, elkartzetak egiteko, jarraitzaileekin edo ikusleekin e, eh, ba, konsultoriak egiteko, eta bar. Egia eh, esan oso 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 erabilera anitzak izan ditzake horrek. Eta horrein aurkeztute streaming together. Motzean esateko, zer da streaming together? Bueno, streaming together da aukera bat, guestestaren gehituko dana, zeinarekin, e, bueno, guestestaren egon ditezke bost pertsona arte, bale? Orduan honekin, egin godan da, e, utziko zaio jendeari, aliberean bi leku ezber, bi kanal ezbernietatik e, entrevistatzen, edo sa streameatzen markatu. Adibidez. Nik egiten bali bat en un bat e, pubgitarekin, en beste bat e, arkakusorekin stream tugerrekin egin alko genuke bain ere kanalean limititzea, baina baita beraienen ere, adibidez. Oso interesgarria. Oso interesgarria, egia esan oso interesgarria, iruditzen zait. Bereziki hori podcast estiloko gauzak, edo ei, egon biatzen zaitut nere kanalera, baina liberean zuke egin dezakezu zurean ere. Oso interesgarri. E, kontzeptu hori da. Bideoa da kontzeptu baino luzeagoa, egia esan. E, que igual moztuko ez momenturen batean, baina hori da, eta hemen ikus ez pues, irudiren bat, ea, e, pues, irudikatzeko nola izango da, eta guzti hori. oso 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 interesgarri izango da. E, niko neako zerbidea eskatuet, ez dakit noiz dutziko jaten, menion eusten diatenean zeratuko e? e... gara. Bale, ustet, hemen bukatzen dela, ja. Esan dian gauzak, edo behintzat, hemen komentatu dituan irurak, hemen diketa orte bukarera bitartean jarriko dian martxan, Orduan, Leicester jakingo dugu nola funtzionatzen duten. E, batzuk abuztuan jarriko dira, beste batzuk e, e, udazkenean jarriko dira, eta beste batzuk jungo dira progresioki e, zabaltzen zabaltzen, e, eta tokatuko zaigu, tokaten zaigunean, baina berez, iritsi beharko gineateke abendura saguraski iru gauzekin. Eta hori, ea ze, ze iruitzen zaizuen, esanazue, ea ze iruditzen zaizuen, ze aukera eman, ze aukera ikuste ditu zuen. oso interesgarriak dira. E, irurak erabiliko ditut, 100%, oza, sea, historiak egin goitut, e, tiktokak egin goitut, eta eta stream seguruen arabilikoet. Asi hori, e, oso oso, oso interesgarria, porque batzutan interesatzen ez daizun errez esaten duten bezala, o sa, interesatzen ezer esaten ez duten bezala, pues, ontan irutik iru. Asi que oso pozik. E, bari, esan zuek ea zeiru izan ziztuen, ea nola ikuste hitu zuen berrikuntza buk, baino bitxura elegantea gira Ale, ba, hemen ez, bale? E, espero ez zuen intereseko izatea eta urrengo garte.